COVID-19 transmisioaren kurbak goranzko bidea hartu du berriro Hego Euskal Herrian eta adierazleia denetan suma daiteke bilakaeraren okertzea. Joera makurtzen ari dela ikusirik Eusko Jaurlaritzak neurri murriztailak iragarri ditu gaur. Intzientzia metatua 400 kasutik gora duten udalerrietan zorroztuko diren neurriak dira. Oraintxe bertan 8 herri daude: Gorri, Gipuzkoan, Astigarraga, Azpeitia, Pasaia, Tolosa, Urretxu eta Zumarraga, Bizkaian Elorrio eta Araban Agurain. Nafarroan ere intzientziaren igoerarekin kezkatuta dago foru gobernua eta mahai gainean du gaueko aisialdian eta ostalaritzako establezimenduetan COVID ziurtagiria eskatzen astean. Osasun agintariak aste honetan dira biltzekoak Nafarroan ostalaritzako sektorearekin neurria aztertzeko. Arratsalde on guztioi, Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak gaur iragarri ditu prebentzio neurri berriak. Tartean, COVID-19 pasaportea baimentzeko eskatuko dio Eusko Jaurlaritzak Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari. Dizkizuet. Neurri horrien artean, honako hauek nabarmentzen dira. Prebentzio neurriak bermatu ezin diren jarduerak edo ekitaldiak etetea edota jendea pilatzea eta konzentratzea saihesteari lotutako neurriak indartzea. Bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari eskatzea gaueko aisialdirako tokietan eta zenbait jatetzetan COVID ziurtagiria eskatzeko baimena ematea. Bestelako lerroburuetan, pentsioen erreserba funtsa betetzeko formula bat adostu dute Espainiako gobernuak eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Hurrengo 10 urteetan, langileen soldaten bitartez ordaintzen diren gizarte kotizazioak 0,6 puntu igoko dituzte. Horretatik 0,5 puntu enpresek ordainduko dute eta beste 0,1 bat berriz langileek beraiek. Akordioak ez du Espainiako bi patronal nagusien sinadura, COEk eta CEPIMek uko egin baitiote. Enpresen ekarpena handituko duen erreforma babesteari horrela Jose Luis Escribak gizarte segurantzako ministroak aitortu du. Ministerioak uste zuela patronalek bat egingo zutela akordioarekin. Y nuestra expectativa era, y así lo hemos intentado, que entraran en el acuerdo. Y la verdad es que yo todavía me pregunto por qué no lo han hecho, porque realmente los elementos que están en este acuerdo responden claramente a lo que acordamos el 1 de julio y no hemos recibido durante este periodo ninguna propuesta por parte de la COE de qué elementos o otros elementos en el sistema sobre los que querían operar. Nazioarteko argazkia berriz, Bielorrusiaren eta Poloniaren arteko muganda. Bielorrusiako presidenteak erronka jo dio Europar Batasunari onar ditzala, bere eremuan sartu nahi duten migratzaileak artean Irak bere herritarrak aberriratzen hasiko da ostegunean bertan. Badaguerdiko magazinean Igor Susa eta Berriako kazetariarekin egin dugu konexioa gertatzen ari denaren jarraipena egiten ari baita, eta halaxe mintzatu da mugako uneko egoeraz. Iturri ofizialek orain arte esandakoaren arabera, oraingo 11 pertsona hil dira muga hori zeharkatzen, Europako Batasunaren eta Bielorrusiaren arteko muga, hau da, bai Poloniatik, bai goragotik, bai Lituaniatik. Krisi hau piztu da Bielorrusia eta Polonia arteko mugan, eta han daudenak batez ere dira Irakekoak, Siriakoak, eta Afganistangoak. Poloniako gobernuaren arabera 2000 bat pertsona daudean kanpalekuetan, eta imaginatu dezakegun bezala, eta gobernuz kanpoko erakundeek eta nazio batuen erakundeak eta mandako informazioaren arabera bizi baldintza oso kaskarretan daude. Gurera bueltan kultura alorrean egunkariak gizarte zibilaren arrakasta aurkeztu dute. Juan Mari Torrealdai Euskaldunon egunkariko lehendakariak zendu aurretik idazten hasitako liburuan. Juan Mari Larrartek eraman du prozesua azkeneraino. Torrealdai familiaren laguntzaz eta Imanol Muruak egin dio hitzaurrea lanari. Nabarmendu dute liburua ez dela egunkariaren historia baizik-eta Torrealdairen begirada jasotzen duen gogoeta prozesua barrutik ezagututa. Erregintzan oinarritutako proiektua 1980ean errealitate bihurtu zen, eta 2003an berriz ametsa lapurtu ziguten. Bizitza laburra izan arren, ametsak iraun zuen bitartean,
Herritar askoren ilusioa piztu eta egunkarerekiko beren konpromisoa erakutsi zuten. Gaur berriz, aitak aspaldi zuen ametsa beteko da. Egunkariaren bere historia liburu batean jasotzea alegia. Eta astearteko lerroburuekin amaitzeko kiroletan, Baskoniak Dusko Ivanovic kendu du entrenatzaile kargutik, taldearen emaitza bola da eta irudi txarrarengatik Neben Espaijak ordezkatuko du bera. Taldearen azken aldiko emaitza txarrak eta irudi eskasak hartu du erabakiak klubak, atzo argitaratutako oharraren arabera, eta gaur bertan egoera hori irauli behar duen prestatzailea aurkeztu du Buesa Arena pabiloian eskainitako prentsaurrekoan. Neben Espaijak Kroaziarra hautatu du zuzendaritzak, etxea ezagutzen duen ibilbide luzeko entrenatzailea. Bada Gasteizera goaz eguneko argazkiari heltzeko bertan baita Udane Arbeo lankidea COVID-19aren transmisioaren kurbak goranzko bidea hartu duela eta Eusko Jaurlaritzak neurri murriztaileak ezartzea erabaki du eremu gorrian dauden udalerrietan. Zeintzuk dira Udane Arbeo iragarri diren neurriak? Bai, oraintxe jakin berri dugu eremu gorrian dauden herrietan soilik ez, jarraibide berriek 150 kasutik gorako entzientzia metadatua duten herrietan ere eragingo dutela. Hain zuzen 196koa da entzientzia metatua une honetan Euskal Autonomia Erkidegoan eta Gotzone Sagardui sailburuak iragarri ditu neurri berri dagokienez, besteak beste adierazi du bertan bera geldituko direla urriaren 6an ezarritako neurriak betetzen ez dituzten ospakizunak, beti ere 150 kasutik gorako intzientzia metatua duten herrietan eta batez ere janedanak eta toki itxiei dagozkien ospakizunak izango dira bertan bera geldituko direna. Gomendatu du aldeen heinean aforoak handitzea gomendagarria dela eta ospakizunak aire libran egitea ere gomendatu du. Bihar sartuko dira indarrean neurriok eta bestalde aste honetan Jaurlaritzak Auzitegi Konstituzionalari eskatuko dio COVID pasaportea erabiltzeko aukera izan dezaten gaueko aisialdian edota ostalaritzan. Joera makurtzen ari dela ikusita iritsi dira neurri hauek, izan ere azaroaren 8tik azaroaren 14 bitartean 2576 positibo zenbatu dituzte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Neurri horrien artean, honako hauek nabarmentzen dira. Prebentzio neurriak bermatu ezin diren jarduerak edo ekitaldiak etetea edota jendea pilatzea eta konzentratzea saihesteari lotutako neurriak indartzea. Bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari eskatzea gaueko aisialdirako tokietan eta zenbait jatetzetan COVID ziurtagiria eskatzeko baimena ematea. Nafarroan ere intzidentziaren igoerarekin kezkatuta dago Foru Gobernua eta mahai gainean du gaueko aisialdian eta ostalaritzako establezimenduetan COVID ziurtagiria eskatzen astea osasun agintariak aste honetan dira, biltzekoak ostalaritzako sektorearekin neurria aztertzeko. Ostera beste gai batzuei helduz pasa den ostiralean amaitu zen COP26 klimaren bueltako goi bilera Glasgown. Zein balorazio egin dute Eusko Jaurlaritzatik Udane? Tapiarentzat imperfektua, baina historikoa da COP26ko akordioa, isuriak murrizteko helburua eta herrialde kalteberei laguntzekoa lortutzat eman ditu Eusko Jaurlaritzako Arantxa Tapia sailburuak, eta Tapiaren esanetan Eusko Jaurlaritza Glasgown ezarritako helburuen aurretik dago. Ostiralean amaitu zen COP26 klimaren aldeko goi bilera Glasgown, eta bertan egindako akordioaren inguruko premiazko balorazio egin du Arantxa Tapia ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak. Imperfektua dela baino historikoa dela, zergatikan estatu asko izan direlako sinatzaileak, aldaketa klimatikoaren gaia lehentasunetan jarri delako hainbat guneetan, eta gaina adostasuna zabala izan delako 1,5 gradu horiek mantendu ahal izateko eta isurketak beroa ez dezaten gehiago sortu 1,5 gradu horiek baino. Zentzu horretan adierazi du Parisen hartutako konpromisoa ekintzetara pasa dela Glasgowko goi bileraren ostean.
suposatzen du konpromisoetatikan estatu bakoitzak ekintza plan bat martxan jarri behar duela, exigentzia hori dago, eta beraz erreglamentu bat onartzen da eta hori ekintzetara pasatzen da. Bestalde nabarmendu du urtean 1.000 milioi dolar emango direla garapen bidean dauden eta kalteberak diren herrialdeentzat. Herrialde pobreenak edo garapen bidean dauden horiek baita ere aldaketa klimatikoarekin konpromisoa hartu dezaten. Eta zentzu horretan planeta hobeago bat utzi dezagun guztion artean. Testuinguru honetan Tapiak onartu du Euskal Autonomia Erkidegoak Glasgown ezarritako helburuen aurretik doala. Besteak beste 2050erako zero emisio garbi egiteko konpromisoa dagoeneko hartua baitzuen. Baita berotegi efektuko gasen emisioak 145 murrizteko konpromisoa ere. Hain zuzen Eusko Jaurlaritzak ingurumen administrazioaren legeari aurkeztutako emendakinak salatzeko agerraldia egin du eguerdian Euskal Herria Bilduk Donostian. Peio Otxandiano programa zuzendariak eta Onintze Oleaga udalgintzako arduradunak hartu dute hitza. Esateko emendakin horren bitartez Jaurlaritzak gaitasuna izango duela interes orokorraren izenean udalei proiektu zehatzak inposatzeko. Tokiko komunitatearen kontra hartzen badira erabakiak gizarte gatazkak sortuko dira. Eta horiek beharrezko neurri eraginkorrak, klima aldaketari aurre egiteko beharrezko neurri eraginkorrak oztopatu besterik ez dute egingo. Gobernu eredu irekiak behar ditugu, gobernantza eredu kolaboratiboak. Eta horregatik, kasu honetan eskatzen diogu EAJ eta PSE-ri lurralde antolamenduaren legearen modifikazioa, ingurumen administrazioaren legeari aurkeztu dion 71. emendakina kendu dezala, baztertu dezala, eta ireki dezala udalekin eta herritarrekin bat egingo duen gobernantza eredu kolaboratiboa. Gasteiza bueltan Jaurlaritzaren eskutik bestalde Idoia Mendia lehendakariordeak enpleguari buruzko 4. kongresua inauguratu du Gasteizko Europa Biltzar Jauregian. Zer dakigu Udane? Atzo ekin zioten lan eta enpleguaren 4. kongresuari eta gaur jarraituko dute horretan. Lan eta enplegu sailak kalitatezko enplegua lortzeko duen lidergo konpromisoa azpimarratu du Idoia Mendia lehendakariorde eta lan eta enplegu sailburuak erakunde guztiekin lankidetzan arituz krisitik modu bidezkoan irteteko. 4. enplegu bilkuraren inaugurazioan Mendiak adierazi du lanbiden aurrera egiteko eskubideak eta aukerak dituen lana da zerbitzu publikoen bermearekin batera desberdintasuna eragozteko bidea. Era berean enplegu politikak eragile instituzionalekin, sozialekin eta gizarte zibilarekin hitzartzeko borondatea aurreratu du eta inbertsio sozialaren aldeko apustua egin du lehiakortasunaren berme gisa. Entzun dezagun Idoia Mendia sailburua. Orain, ekarpen guzti hoiekin behin betiko bultzada emango diogu beharrezkoa den lege bati, Euskal Enplegu Sistemarena. Enplegu jarduera guztiak antolatuko dituen lege batek Europako erronketara bideratuko ditu eta aldi berean enpresen eta langileen beharrei erantzungo die. Ekonomia berrirako pertsona prestatuak izateko beharra eta lanbide ere prest egon behar da erronkei aurre egiteko. Landu behar dugu herri itun bat kalitatezko enplegu ardatz izango duena gizarte kohesionatu bat lortzeko. Gasteizko konexioa horrela arlo ekonomikoarekin lotutako beste gai batzuk ere badira gurean 3 aldundiek modu harmonizatuan berrituko dute gainbalioen zerga. Lan talde bat eratuko dute auzitegi konstituzionalaren ebazpena nola bete aztertzeko. Eudelek txalotu egin du beraldetik bizkor erantzun izana. Eudel udal elkarteak pauso hori bizkor emateko eskatu zien joan den astean eta astebete nahikoa izan dute zerga koordinaziorako organoaren bilerara deitzeko auzitegi konstituzionalak zerga kudeatzeko Espainiako gobernuaren sistema indargabetu zuen eta Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren modua haren antzekoa denez aldatu egingo dute. Horrekin batera 3 aldundiek eta Jaurlaritzak erakunde arteko lantalde tekniko bat eratuko dute prozesuari jarraipena eman eta udaren finantza nahikotasuna bermatzeko.
Ordea Gipuzkoak eta Bizkaiak bezala Arabak ere inoiz baino diru gehiago izango du eskura datorren urtean bart aurkeztu du proposamena Aldundiak. 574,4 milioi euro izango ditu guztira gastatzeko. Aurreko urtean baino ehuneko 8,9 gehiago Ramiro González Aldun nagusiaren hitzetan, gizarte politikak berritzeko, proiektu estrategikoak abian jartzeko, trantsizio energetikoari heltzeko eta ekonomia nahiz enplegua sustatzeko izango dira. Lehenengoa, personak, 222 milioi. Bigarrena, ekonomia sustatzea eta enplegua sortzea, 28,8 milioi. Ekonomia bultzatzeko eta krisiak gehien kaltetutako sektorei laguntzeko. Eta hirugarrena, proiektu bultzatzaileak, 32,1 milioi. Epigrafe honetan, gure lurraldearen beharrezko eraldaketa bultzatzera bidatutako proiektu eta inbertsio guztiak sartzen ditu. Eta aurrekontu ez gabiltzala Euskal Autonomia Erkidegokoak hizpide hartuta dela, sindikatuak adierazi du lakuaren diru partiak ez dituela erantzuten egungo zein etorkizuneko beharrizan sozial eta estrategikoak Bilbon egin du agerraldia sindikatuak, Aiara Deurreta izan da bertan. Ela sindikatuak eskaini du Eusko Jaurlaritzaren 2022ko aurrekontu aurre proiektuaren balorazioa. Horrez gain 2020ko eta 2021ko aurrekontuen azterketa ere egin du. Gaur goizean sindikatuak egindako agerraldian hitza hartu dute Mitzel Lakuntza sindikatuko idazkari nagusiak eta Aitor Murgia azterketa bulegoko kideak, non lakuaren aurrekontu politika salatu duten. Horrela Lakuntzak azaldu du azken urteetako aurrekontuen analizia egin ostean, sindikatuak ondorioztatu duela lakuak ahalik eta gutxien gastatu nahi duela. Hortan ikusten delako ezaugarriak, gobernu honen ezaugarriak aurrekontuak jorratzerakoan non dauden. Eta zein da ondorioa, ahalik eta gutxien gastatzen duela Eusko Jaurlaritzak. Krisiak eta beharrak egongo ez balira bezala. Pandemia batean egongo ez bagina bezala. Gainera Murgiak nabarmendu du aurrekontuek ez zietela erantzun zeuden osasun, gizarte eta ekonomia beharrei. Beraz, ez zieten erantzunik eman zeuden osasun, gizarte eta ekonomia beharrei. Elaren esanetan 2021ean foru ogasunen bilketa handiagoa izango da, ia 1.000 milioi euro. Eta Espainiako gobernuak aurten aurre ikusita zegoena baino 800 milioi euro gehiago transferituko ditu lakuari. Eta Lakuntzak ohartarazi du sarrerak aurre ikusitakoak baino handiagoak izan arren gastua ez handitzea erabaki duela Eusko Jaurlaritzak. Zorraren ordainketa gora, osakidetza, etxebizitza eta hezkuntza bera. Horrela, Elak uste du 2022ko aurrekontuek erabateko norabide aldaketa ekarri beharko luketela. Horrez gain Espainiatik datozen albiste iso, 10 urtez kotizazioak igoko dituzte pentsioen erreserba funtsa betetzeko belaunaldien arteko ekitate tresna hitzartu dute Espainiako gobernuak eta Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek patronalek aurka egin dute lan kostuak handitzen dituela argudiatuta. 2022ko 50 milioi euro biltzea espero dute eta horiekin ordaintzea baby boomaren belaunaldiaren pentsioak. Pentsioen erreformaren bigarren zatia adostu dute bart Espainiako gobernuak eta Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Hala, bi aldeek hitzartu dute belaunaldien arteko ekitate tresna, pentsioen erreserba funtsa betetzeko formula bat alegia. Horrela, akordioaren arabera 10 urtez kotizazioak igoko dituzte. Baina patronalek aurka egin dute lan kostuak handitzen dituelako erreformak. Alabaina patronalek uztailean erreformaren lehen zatiarekin bat egin zuten eta horregatik Jose Luis Escriba, gizarte segurantzako ministroak uste zuen oraingoan ere akordioa sinatuko zutela. Y nuestra expectativa era, y así lo hemos intentado, que entrar en el acuerdo. Y la verdad es que yo todavía me pregunto por qué no lo han hecho. Y no hemos recibido durante este periodo ninguna propuesta por parte de la COE de qué elementos o otros elementos en el sistema sobre los que querían operar. Belaunaldien arteko ekitate tresnak ordezkatuko du pentsioen gastua kontrolatzeko PPren 2013ko erreformak sortutako sistema, jasangarritasun faktorea deitutakoa.
Eta Unai Sordo, Comisiones Obreraseko idazkari nagusiak azaldu duenez, tresna berria ez da murrizketetan oinarritzen. El sindicato, este mecanismo no podía basarse en los recortes, sino que tenía que basarse en la mejora de los ingresos, de la estructura de ingresos de la seguridad social. Gainera, pentsio sistema ziurtatzeko adostutako erreforma funtsezkoa dela nabarmendu du Pepe Álvarez, UGTko idazkari nagusiak. Conseguimos que las pensiones no se bajen, que no se aumente la edad de jubilación, mantener el poder adquisitivo de los pensionistas y sobre todo asegurar el futuro. Belaunaldien arteko ekitate tresnarekin 2022ko 50.000 milioi euro biltzea espero dute eta horiekin ordaindu baby boomaren belaunaldien pentsioak. Hala ere, Euskal Herriko pentsiodunen iritziz, tresna berriak neurri murriztatzaileak ekarriko ditu. Jasotzen diren neurriak oso murriztatzaileak izango dira. Gaiz aldatuta Amets Martinez de Heredia ikusguneko koordinatzailea izan dugu Eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa Trans Andaluzia elkarteak transaria eman dio berriki, LGTBI berdintasunaren aldeko aktivista eta kolektiboko pertsonenganako gorrotuaren aurkako borrokalaria izateagatik bada alaxe mintzatu da gurean errekonozimendu hontaz. Ilusio handiarekin eta oso pozik ez azkenean, Ata Silvia Rivera da Andaluziako transelkarteak urte batzuk dara baina borroka honetan, eta nik uste dute gutxienez borrokan ari diren pertsona hauen partetik horrelako sariak jasotzea dudarik gabe oso emozionantea da, ez? Horrezkenean, zure lan ere bai baloratzen delako eta oso pozik. Bestelakoan Maget Beuguren hilketaren epaiketak astearte honetan jarraitu du Bizkaiko probintzia auzitegian. 2018ko iraiaren 24ko goizaldean gertaeren pisura joan ziren lekuko eta ertzainen deklarazioekin. Joan den astean epaimahaia osatu ostean bartasi da hilketari buruzko epaiketa. Akusatua biktimaren senarra izandakoa da, aitortu du berak hil zuela emaztea, baina haren defentsa daraman abokatuak esan du bere burua defendatzeko aritu zela eta 8 urteko espetxe zigorra eskatu du. Akusazioek berriz uste dute Bengouren hilketa emakumeak pairatzen zuen indarkeria matxistaren azken adierazpena izan zela eta 25 eta 54 urte bitarteko zigorrak eskatzen dituzte. Maget Beuguren neba Amadou Bengou Paristik etorri zen epaiketara, aretora sartu aurretik adierazpenok egin zituelarik. Et en plus aussi, c'est pour protéger aux autres femmes. Parce qu'une femme n'a pas de la force pour se défendre, ni des armes pour se défendre. Pourquoi cette violence, en fait? El hecho ya está hecho, queremos que la justicia sea justa, que ya no va a volver a la vida. Entonces que es también para prevenir a otras mujeres, que nunca más que se vuelve a pasar. Bestaldetik arreta euskal presoen gain jarrita, Onatxa Astarteak berekin ekarritako berria Kirkus Badillo Borde Ugaoko preso aske geratu da. Etxerat euskal presoen senide eta lagunen elkarteak jakinarazi duenez, 17 urte eta 9 hilabete egin ditu espetxean, Badillo aurtengo apirilean euskal herriratu zuten Basaurira, Frankalentetik, 2004ko martxotik zegoen kartzelan eta 20 urteko kartzela zigorra izanik, 2019ko otsailean bete ez dituen 3 laurdenak. Espainiako espetxe erakundeen eskariz 3. graduan dago, baina fiskalak helegitea jarria zuen. Ordea Etxeratek berak zabaldu du Gregorio Bikario Jita Durangoko presoa Burgosko espetxetik Leongo ospitalera eraman dutela, bypass koronario bat jartzeko, ebakuntza egin ahal izateko elkarteak azaldu du denbora batez, bularraldean mina izan ondoren, gaitzarekin lotutako lehen abisua 2020ko maiatzean eman zuela, Topaseko espetxean zegoela, ospitaleko errebisio baten ondoren, kartzelara itzulazi zuten berriro. Leku aldaketa tartean Burgosko ospitaleko medikuntza nuklearreko departamentuan eta euskal presoari edadura handiko iskemia larria atzeman zioten bertan. Larriz zegoela eta joan den azaroaren 3an
esterismo bat egin eta estent bat jarri zioten. Euskal Herriko espetxe batera eramateko aukera ukatu izan dioten, orainaren osasun egoera ikusita Durangoko presoak eskatu du aurreratzeko bere egoera aztertu behar duen tratamendu batzordea. 74 urte ditu bikariok eta 2001 atxilotu zuten Frantziako estatuan. Espainiako estatuak Frantzian betetako kondena zenbatzen ez dien 50 gora euskal presoetako bat da. Gainera, 15 urteko beste zigor bat ezarri diote Marisol Iparragirreri 1996an, Amurreko epaitegiaren aurka egindako atentatua leporatu dio Espainiako Auzitegi Nazionalak. Bart Espainiako Auzitegi Nazionalean egin dutena izan da Iparragirre, 2019an Espainiatu zutenetikaren aurka egin duten 9. epaiketa. Aurten izan ditu horietako asko eta zigor ugari eta luzeak jaso ditu. Ekainean 56 urteko espetxe zigorra ezarri zioten 97ko maiatzean, bilketa saio egitea eta lehergailu bat jarri eta kalteak eragitea egotzita. Otsailean Espainiako Auzitegi Gorenak berretsi egin zuen Auzitegi Nazionalak iazko uztailean ezarritako 122 urteko espetxe zigorra, 95ean Luciano Cortizo Espainiako Armadako komandantea hiltzea leporatuta. Martxoan 71 urteko zigorra ezarri zion auzitegiak, 94ko eta 95ko bi atentatu egina leporatuta, eta apirilaren 27an berriz 39 urteko zigor bat ezarri zioten 95ko atentatu bategatik. Espainiako estatuan praktikan 40 urtekoa da espetxean bete daitekeen urte kopururik handiena. Kultura arlora helduta berriz, egunkariak gizarte zibilaren arrakasta aurkeztu dute Juan Mari Torrealdai Euskaldunon egunkariko lehendakariak zendu aurretik idazten hasitako liburua dena. Juan Mari Larrartek eraman du prozesua azkeneraino, Torrealdai familiaren laguntzaz eta Imanol Muruak egin dio hitzaurrea lanari. Nabarmendu dute liburua ez dela egunkariaren historia baizik eta Torrealdairen begiera da jasotzen duen gogo eta prozesua barrutik ezagututa. Euskaldunon egunkarian bizitakoak liburu batean jaso zituen Joan Mari Torrealdai kazetako lehendakariak zendu aurretik. Liburu hori eman dute argitara orain, bere ametsa zena betez. Joan Mari Larrartek burutu du prozesua Torrealdai familiaren laguntzaz, eta aurkezpena egin dute gaur Andoaingo Martin Ugalde Kulturparkean. Erregintzan oinarritutako proiektua 1980ean errealitate bihurtu zen, eta 2003an berriz ametsa lapurtu ziguten. Bizitza laburra izan arren, ametsak irauntzuen bitartean, herritar askoren ilusioa piztu eta egunkarerekiko beren konpromisoa erakutsi zuten. Gaur berriz, aitak aspaldi zuen ametsa beteko da. Egunkariaren bere historia liburu batean jasotzea alegia. Egunkaria gizarte zibilaren arrakastatu izena lanak eta aurkezpenean argitu dutenez, ez du egunkariaren historia kontatzen. Izan ere Torrealdaik berak onartu zuen proiektutik hurbilegi geundela oraindik denboran horren historia kontatu ahal izateko. Are gehiago, egunkariko lehendakari gisa, historia idazteak beharrezkoa duen distantziarik ez zuela onartu zuen Torrealdaik. Hau ez da ala egunkariaren historia bat. Beak esate zuen, eta esaten du sarreran, oso gertu dagoela oraindik egunkaria, historio oso bat idatzi ahal izateko. Historia baino, bere historioa kontatu zuen Torrealdaik liburuan eta bere azken egunetan ikusita idazlan argitaratzeko oraindik ere lana geratzen zela, Larrarterengan jarri zuen konfiantza osoa eta berak eramandu azkeneraino proiektua. Elkar argitaletxeak kaleratu du liburua berriarekin batera, eta hain zuzen berriako zuzendari eta bere garaian egunkariko zuzendari izandakoa ere izan da gaurko agerraldian. Martxelo Otamendik Torrealdairen figura goratu du. Kontakizun pertsonala izan da ere liburuan kontatutakoa gertatu zela nabarmendu dute aurkezpenean, eta Torrealdaik egindako ikerketa lana aipatu dute. Azaldutakoak argudiatzeko eta frogatzeko dokumentazio lan handia dagoela ziurtatu du Larrartek. Eta gauzak horrela direla iritsi gara albistearen bukaerara. Besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.